Arratsalde on berriz eta gaurko osoko bilkurari hasiera emango diogu. Lehenengo puntuan 2022ko maiatzaren 10ko bilkurari dagokion akta laburra irakurri eta onartzea. Aktaren gainean ez baldin badago ezer, onartutzat ematen dugu eta bigarren puntuan alkatearen ebazpen baten berri ematea administrazioarekiko auzi errekurtsoa jartzeko egina, SGAE /1,5 portzentai, ebazpen ezeslarean aurka, zeina eman baitzuen garraio mugikortasun eta hiri agendako ministerioak honioi buruz laguntzak eskatzea 1,5 kultura programari 2018ko deialdia prozedura behin betiko ixtekoa kulturalakoa. Barkatu bai, berri ematea zen. 3. puntuan, Juan Artzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio obra, 2. fasea, obrak jarraitu eta bukatzeko. Egiteko epea luzatzeko eskaera berria onartzeko erabakia berrestea, urgentziaz onartua, alkatearen ebazpen bidez, N22/0061. Udal zerbitzu teknikoek txostena aurkeztu dute Construcciones Moyua SL enpresak Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio obra egiteko epea luzatzeko eskaera berriari buruz. Obra epea 6 hilabetekoa izanik, bukaera data 2022ko martxoaren 6rako aurrikusten zen. Udal plenoak 2022ko martxoaren 10ean egindako bilkuran, amaiera data berria 2022ko ekainaren 6an finkatu zuen. Construcciones Moyuak obra epea luzatzea eskatu du. Arrazoiak dira garraio greba eta eskatutako aldaketak. Horiek horrela obra zerbitzu mantentze eta auzoetako batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Onartzea Construcciones Moyua enpresak egindako eskaera eta ondorioz Juan Arzamendi musika etxea birgaitzeko exekuzio obra egiteko amaiera data berria 2022ko uztailaren 5ean finkatzea. 2. Akordioaren berri ematea Construcciones Moyua SL enpresa eraikitzailearen ordezkariari, baita obra zuzentze lanetan diharduten Krean Soziaz Kooperatiba enpresako teknikariei ere. Interbentzioak? Bai, Maider? Bai, atzaldeon danoi. Gure boska koherentziaz izango da kontrakoa. Lehenbe kontra bota gauen eta oin bebai, suposatzen dalako ez kontratuan dauelako atzerapen egun bakoitzagatik 3.000 euro ordaindu behar dituela Moyuak arrasateko herriari eta hori ejekutatzen ez da bilelako. Atzerapen handixa daukon obra bada, esan bezala uste dugu kontratuak betetzeko daudela eta kudeak eta aldetik uste dugu esabitziela oso ondo gestionatzen gai hau. Besteak beste, egunak fan egunak otorri, gobernuak hartu ditu obra honen exekuzio faseak hartzeko konpetentzia osoak, eta lehen atzeratu zen hilabetiak, oin beste hilabete bat atzeratu da, eta ez dakit noiz arte egongo garen baimena ematen enpresari behin eta berriro luzatzeko epeak, kontratua bere horretan exekutatu gabe, horregaitik guk kontra moskatuko dugu. Edozein herritari eskatzen baldin bazaio, edozein enpresari eskatzen baldin bazaio kontratuak betetzea eta dauzen klausula pelanak betetzea, ez dugu lertzen Moyuari zeatik ez. Bez interbentzioak, Eba? Bai, Maiderrek esan duen moduan, eguneko kontratuaren 1.000 euro bakoitzeko, hau da, 300.000 euro biderbi, ze bigarren atzerapena da. Bigarren aldiz da gobernua onartzen duela atzerapena naiz eta txostenean berriro onartzen denez dagoela guztiz justifikatuta. Eta COVID garaian epeskanpo justifikatutako laguntzak herritarrei bueltatzen eskatzen diozuen bitartean, enpresa bati epea parkatzea ez zaigu logikoa iruditzen. Beraz, aurka bozkatuko dugu. Anuska? Bai, arratsaldeon guztioi. Egisa esan, ez nau harritzen oposizioaren zuen boska adierazpena, kasu honetan eseskoa, ez dakiz edan dauen hemen akoplamendua.
Ez nik, orain? Berdin jarraitzen dago, Eske, hau da. Orain bai, ez dakizen jozun. Eskarrik asko. Bueno, bueltatzen atzalde ondan hori. Zan nahi dut, hasinaz esaten, ez nahuela harritzen, esaten dozuen zuen ezeskoa, oposizioak. Ez nahu harritzen, baina bai egisa bezan penia emuten duz. Emuten dozuen boska negatibo hau. Eba, esaten dozunean, txostenak, esaten dau, gure ustez onargarria da, obrak egiteko epea luzatu behar izatea, baita jartzen dago, esaldi izan. Danok irakurtzen dugu nahi dauena. Esan guri dut, hori izaten dauela. Egisa da, obra honetan, jamen, Juan Arzamendi musikatxean atzerapen batzuk egon diezela, egon diez atzerapena, atzerapenak gainera aurrekoan baita gertatu jakun, enpresa horrek, enpresa bat zauen obra ere itxen, bankarrotara joan zen, beste esleipen bat atara genuen, gero egisa da, azkenen urtiak ez diezela bape berrezak izen, pandemia bat aukidou, gero indala hilabete batzuk daukagu Rusia-Ukrania inbaditzen dau, hor gertatzen da lehen gaien presion igoerak, globalizatutako merkatu batetan bizi gare, lehen gaien presioa gore itxen dau, gero dauko garroioen greba bat, eta guzti honek dauko eragina obra guztietan, eta areta gehiago horrelako obra garrantzitsuan dan bezala jamen. Baina guzti honen oinarrian, benetan penagarria dena dana, barkatu zatia, baina da, betik, oposizioak horrelako gai garrantzitsuari arrasatentzako azken finean diezela aurrera ataratzia oinarte gertatu dena kulturolan, eta orain, Juan Arzamendi musikatxean, plenorak hartzen ditzugunean, gai hauen inguruko edozein gai administratibo tekniko betik oposizioak ezeskoa bozkatzen dezute. Esaten duzue alde batetik, ez guk kulturaren aldeko proiektuen aldegaz, azpiegitura horiek beharrezkoak dira, baina gero benetan, osoko bilkura honetara datozienean gai hauek, betik ezeskoa bozkatzen duzue. Eta benetan, zuek bozkatzen dozuen aurrera aterako balitz, zuen ezeskoak aurrera urtengo balitz, gaurkoz, ez kulturola etzan egongo eginda. Etzan egongo eginda, ez? Ze benetan, zuek obrak paralizatuko zen itxuskete, hori horrela da, udal gobernu honek ataratzen ditzuelako proiektuak aurrera. Zuek etzen itxusten atarako, ez? Ez, jaun Andreok, etzen itxusten atarako. Ze zuen bozkak, da, ezesko bozkak. Hemen esaten dozue, zamuten dotzezue, ezeskoa enpresari, kudeaketari, ez, hombre. No, que son cuentos chinos, ez. Benetan, zabitziela esaten ezeskoana da, proiektu bateri, errespetu osoak indinot. Baina, zabitzi esaten ezeskoa, proiektuari. Kulturola iraundauen prozesu osoan indozua berdina. Aktetan daz, zuen bozka betik izan da, abstentzio edo izan da ezeskua, eta kulturola gaurkoz egi bihurtu da, eta hor dau. Eta Juan Arzamendi musika etxarekin berdin gertatuko da. Egon dela tamalez atzerapen batzuk, bai, onartzen ditugu, bai, eta orain da ziela 20 egun gehiagokoa, bai, baina Juan Arzamendi musika etxea izango da egi bihurtuko da. Eta beste goza bat gogorazi nahi dotzuet. 2007an, iraiaren 13an, isa 600 eskamutiko geratu ziren, orduan, arrasate musikal bezala zautu dauen abetik, hortik kanpo. Eta gondiez, daroiaz, 15 urte, Monterronen. 15 urte. Bilduko jaun Andreok, zueko gonzari udalek gobernu honetan 8 urtetan, gura horretik, gudaro jau 7 zuek horreko 8 urtetan. Egon dira eraikuin horiek, egon dira itxita. Azkenengo 7 urte hauetan guk betik esan dugu eta transparenteak izan dira, proiektu izarrak izan direla betik eta horrela esan dugu kulturola eta Juan Arzamendi musikatxea. Eta proiektu horiek egi bihurtuko dira, baina egi bihurtuko dira arrasaterentzako beharrezkoak direlako, kulturarentzako eta sormen eredu garrantzitsu bat izango direlako, arrasaterentzat, Baiaronentzat eta Gipuzkoa osoarentzat. Eta horregatik dinotzuet, prozesuan, ondo dago zuen baiezkoa izatea eta proiektuarekin helburuarekin bat etortzea, baina bai, eskatuko genuke baita, prozesuan bidean baita, bide lagun izan zeitezten, eta ez oztopatzaile. Mila esken. Bai, Maider? Bitu, Anuska, EH Bilduren partetik, 4 urte hon ginen, ez, 8.
zuek zazpi zoiesi eta ondion ikusi barik dau zuen proiektu izarra egiz da bihurtu ondion. Baina, begira, EH Bilduren partetik. Juan Arzamendi musika etxeari, bai. Juan Arzamendi musika etxearen gestio txarrari, ez. Kulturolari, bai. Kulturola gaizki gestionatzearen aurrean, ez. Hori da guk boskatzen duguna. Eta zuk esaten dozunean gu ez gauzela kultura proiektu horrein alde, gezurra esaten zabitz. Eta badakitzu, gu esaten ari garena da, Juan Arzamendi musikatxea aspaldi egon bizala inja. Zerraitik ez dauen da, faktore ezberdinen gatik, gu proiektu horren alde gauz, baina daukotzu eskuetan gestionatzeko modu bat edo beste bat, eta gaizki gestionatzen ari zarie. Eta enpresak dauko bere gainean klausula penal bat, eta guk egaikaritu dezakeguna eta berme bat, eta zuek ezagitzie ejekutatzen berme hori. Eta horrei esaten dotzau ezetz. Osea, zure titularra da gu musika etxearen kontra gauzela. Zure titularra da gu kulturaren kontra gazela. Eta oztopoak jartzen ditugula eraikinak egiteko. Eta ez da egia, Anuska, ez da egia. Gu kulturaren alde gauz. Kulturola gure gobernuan jaiotako ideia bada. Gogora azten dutu, dezke ez dutut onartuko hori esatia, zetik hori ez da horra, holan. EH Bildu beti egonda kulturaren alde herri honetan, baina kulturaren inguruan eraikitzen dien proiektuen aurrean, zuek darabilzuen gestinua eta kudeaketa ez da izaten ona. Osa, ez da ari ona izaten, ez da ona. Eta begiratu aktak, zuk esaten duzun bezala. Zergaitik ez jaio eskatzen moiuari garantixa horreik. Zergaitik ez jaio eskatu kulturalari. Zergaitik ezen da askoz begarestiagoa izen bizana baino. Zergaitik iraundau askoz begeixau iraundauena baino. Zazpigarren urtia daroia zue, hasieratik dauko zue jame mai gainean. Eta ondion ez da eraikita. Horren aurrian esango ez da zu gestioa ona dala. Eta berriz esango zut, gu kulturaren alde gauz, ez dotut entzun nahi berriro, ez dalako egia, gu ez gauzela kulturaren alde, gu musikatxearen alde gauz, gu kulturalan alde gauz, eta kulturaren inguruan egiten dien gauza guztien alde gauz. Baina kudeak eta ona behar du izan, eta zuena ez da ona izaten ari. Hori bakarrik esaten dugu. Orduan, ez tergibersatu gure hitzak. Hemen ez da boskatzen ari kulturaren alde gauzen edo ez, edo jameren alde gauzen edo ez. Zuk simplifikatu itxen dozu dana. Osea, hau parlamentu politiko bada, eta boskatzen ari dana, da ematea beste hilebete gehi hau. Jameri, lehen eman zitzaion? 3. Oin, beste bat. Gero zenbat gehiago izango da. Zer antzunkizun dauko enpresak horren aurrian? Horretaz hitz egiten ari gara, ez kulturaren alde ero kontra dau gauzen. Eta bata bestiai botatzen ibiltzia, kulturaren aldi ez gauzela hemen gauzen 21. Ez da bidezkoa, eta ez da ondo. Zetik, danok dakigu hemen gauzen danok, gauzela arrasateko bai infrastruktura eta bai kulturaren alde, danok. Orduen, ez dutu nahi entzun hori bere berriro? Ze, mingarrixa da. Ez gabitziz egiten horrena, gabitziz egiten eman bijakon edo beste epealdi bat, eta beste bat, eta beste bat. Eta denbora gainera dator, 7 urte daroia zue. Eraikita zegoen eraikin bat betetzen. Eraikita zegoena, Barrutik inbizan. Eta ikusi nun gauzen, eta ondion enpresak ez dauko inolako erantzunkizunik. Orduan, titularra izan deixela desde luego EH Bildutik, gu musika etxearen alde gazela, kulturaren alde gauzela eta kulturaren alde gazela. Beste gauza bada, zelako kudeak eta egiten dan horretan. Eta horren alde ez gara egongo, ez baldin badia bermeak betetzen, dala zuek ez dabitzien egiten. Hori besterik ez. Baina, Anuska? Bai, ez dut luzatu nahi diskusio hau, baina bai esan got goza bat, Morras Andrea. Gestio kudeak eta gestio honi esker, udal gobernuak daraman gestio kudeak eta honi esker, lortuko da arrasaten, bai, lortu dan bezala kulturola itxia eta bai Juan Arzamendi musika etxea lortzea. Hori lortuko da eta guztiok ikusiko dugu. Eta bat nator eta badakit, eta hasieratik esan dut zute, badakit helburuarekin bat egiten dezutela, badakit kultur, bai, esan dut hori hasieratik, kultur helburuakin bat zatoziela, esaten dutena da bidean oztopoa jartzen dituzuela. Azken finean, Morras Andrea, azken finean, gaurko gaiak, egunerako gaiak ona dakarkigunak, prozesurako beharrezkoak diran gaiak dira, hori da esan dutena. Baina bai geratu dadila, kudeak eta eredu honi esker, arrasatek izango du dauka kulturola eta izango du Juan Arzamendi musikatxea. Mila esker. Besterik, Eba?
Bai, txostenean jartzen da, egia da, azaldutako argudio jakin batzuek ez dutela justifikatzen sortutako atxerapena. Atzaldi hori ere badago, irakurtzen dugu komeni zaiguna. Eta ona ekartzen duzuena da atzerapena parkatzea eta epea luzatzea, ez proiektua. Beraz, ez liatu jendeari eta ez esan gezurra kanuska mesedez. Eta errepikatzen dut, 400.000 euro parkatzen zaudetela enpresa bati, eta bitartean COVID garaian emandako laguntzak eskatzen zaudetela pertsona askori. Besterik gabe. Bai, Kepa? Zaldeon, Anuska. Benetan, gu oztopatzailea gara, gu ez dakiz zer, gu badakiz zer, hartu dozu, alkateak telebistan erabilitako diskursoa eta nik leporatu inotzan, eta oin, zuk hartu dozu zure gain, diskurtso berdina. Zabiltza esaten denbora guztixan, oztopatzailea garela, proiektuaren aurka gabiltzala, eta hemen ona etortzen garela proiektuak aurrera eramateko. Hemen, jartzen dau, musikatxea birgaitzaeko exekuzio obra bigarren fasea egiteko epea luzatzeko eskaera. Nun jartzen dau proiektua berrestera gatozela? Inunbezen. Hemen jartzen dau, moiuari beste hilabeteko epe bat emanin bat zaiola. Aurreko, orain dela 4 hilabete, 3 hilabeteko plenuan, 3 hilabeteko luzapena emango zitzaiola. Orain beste bat. Eta hor daukozue, Vitoriano ez da etorri, baina hor dago Eugenio eta galdetu jotzazu, zenolako konversazioak da zen, obra eta zerbitzu eta mantentzeko batzordean, gai honen kontura. Benetan, eta ja kolokialki esango dut, ez dakizu zenbat kafe kompleto irabazi ditudan obra honen kontura. Ez dakizu zenbat irabazi ditudan. Eta uste dut, oraindik beste baten bat jarraituko dudala irabazten. Osea, zu etortzia ona esatea, gu kulturaren kontra gazela, herriko eragileen kontra gazela, kulturaren kontra gazela, jameren kontra gazela, baina zu ezagutzen nauzu, nik ezagutzen zaitut. Badakit, zuk horrelako gauza botatzen dituzula, bozeramaia zarelako, baina uste dut, zuk oso ondo dakizula, behintzat, hemengo aldean gauden zinegotzi batzuk zelako lana egiten dugun kulturaren alde. Eta zelako lana egin dugun hemen kulturaren alde. Eta kulturola izena hartu dau beste izen bat, baina kulturala bezalako eraikin baten alde zelako lana egin dugun. Eta Maiderrek mingarrixa esaten dauenean dala, zuk botatzen dituzun hitzak, mingarrixa bakarrik ez, niretzako iraingarrixa dira. Ni lan pilo bat inneban, herriko eragile danak leku berdinera eramateko. Eta zuk esaten zu, eta aurretik, eragile danak eusen, batzuk Jose Luis Inarran, beste batzuk Goienaren gainean zegoen pisu naskagarri batetan, porque naskagarri batetan zeuden antzarixak, eta beste xakekuak daz angoian ala moduan, ez dakit bizitatu dituzun herri honetako lokal danak, baina ni bizitatu ditut eragileak dauden lokal guztiak. Eta horregatik eraman genituen lekura. Eta zorionez aurrera eraman da, eta zorionez eraikina egin da, eta oso pozik gaude horregatik, eta horrek ez dago esan nahi, horregatik, markatu inbar dutzaula moiuari ez dakizen bat 1.000 euro. Ez dakizen bat 1.000, esateot, 300 piku mila, berak esan daula 400 piku mila, baina ez dakit etzian izango, porque egunak pasatuko lirateke, eta orduan beste estadio batetara pasauko zen eraikuntzaren legezko situazio hori. Orduan, hori esatean niretzako iraingarrixa da. Eta benetan esate dut, ez dut eskatu behar retiratzea hitzak, edo ez dut eskatu behar ez, porque hitzak aiziak eramatitu. Baina benetan, nik uste ja nahikoa dela, hemen guri pelota botatzen, ez dakizerren kontra gazela, kezi makila gurpiletara, kezi. Zerixo lanera gatozona, zuek uste dut berdinera zatozela, eta ez baldin badozu nahi, rekonoziru, moiuari, ez dakizen bat 1.000 aukera ematen ari zaretela, aurrera jarraitzeko, LKS-eren informiak irakurrita gero,
Ba, ez errekonozitu, baina hori da gertatzen ari dana. Enpresa pribatu batei, eraikuntza enpresa pribatu batei, dirua oparitzen zabiltzate. Hameren alde, bai noski. Kulturaren alde, bai noski. Enpresai dirua barkatu eta horrelako tejemanejetan ibiltzea, ez noski. Hori da, esaten duguna. Eta esan induguna, behin eta berriro, bai hemen eta bai batzordetan. Eta zuk botako dozu, nahi duzun guztixa. Eta hemen medizuek aterako daue, zure hitzak, zehazki, eta berak esaten dauen moduan, titularra izango da, EH Bildu eta Elkarrekin Arrasate, Hameren kontra daude. Tal cual. Eta hori izango da irakurriko duguna. Eta errealitatea, dano dakigu, oso desberdina dela. Oso desberdina. Eta ez daukote gehiago esateko. Bai, Anuska? Nik bai, eta bai eskatzen dutzut, nik bai eskatu bihotzu gauza bat, eta batez bezuri baita guen Andrea, uste dela oso grabea esatea gabitzela udal gobernutik, non hemen egiten dan gai guztieri dagon profesional administratiboak, dauzka gure abokatuak eta dana, eta esaten duzute gabiltzela enpresei dirua oparitzen eta dirua barkatzen, bai eskatuko notzuen mesedez horrelako hitzak ez dago. Ez dira horrela, eta bai eskatuko notzuen. Hemen dau justifikazio bat, non justifikazio bat esaten dauen onargarria dala, agian zuentzako ez da onargarria, hori ulertu dezaket, baina esatea, eske delitu bat egiten egongo ginake, dirua oparitzen eta dirua barkatzen, eske hori ez da legala, eta udal gobernu honek ez du ezer legalik, ez den ezer ez du egiten. Ulertu dezaket, zuentzako ez izatea onargarria. Hori onartu dezakegu. Hori da. Bale. Bai, hasta. Mila esker. Bai, Maidar? Ez, eske, die bi galderari erantzuna bakarrik. Egia da, ero ez da egia, gobernuak atera duela hemendik eskuduntza jame kudeatzeko. Bai, egia da, guk ez daukogu sarresarik, zuek daukotzue bakarrik. Atara zauien hemendik boterea, zuek erabakitzeko nahi beste atzerapen. Egia da? Egia da. Egia da baita ere, moiuari esekutatu leikela kontratua, LKS-ek esan dauen bezala, eta exigitu ahal zaiola egunero 3.000 euro, egia da? Ero ez da egia. Egia da. Egia da. Gu ez gabitz esaten ilegalak izaten ari zariela, Nik ez dut esan hori inungo momentuan. Nik esan dut, bere momentuan LKS-ek esan zauela, ez zauela justifikatuta atzerapena. Eta hor, kontratu badau, eta kontratu hori esekutatzea dauzuen esku, edo ez duzu ejekutatu. Orduan, hor dauz 400.000 euro, moiuak ordaindu beharko lituzkenak, ez dituela ordaindu, zuek erabaki dozuelako hori holan ez izatea. Ez gabitz hitz egiten, ilegalak izaten ari zariela. Hitz egiten ari gara, kudeaketa, ez datorrela bat, guk egingo genuenarekin. Bai, Kepa? Azkenengo gauza, Anuska, esan dozu teknikariak eta abokatuak eta danetik dagoela eta euren iritzia kontutan hartzen dozuela erabakiak hartzerako orduan. Hori beti horrela da? Bai, horrela da? Nik ez daukot ainargi hori horrela da nik beti. Ezer legala ez da ezer ez da egiten, ez du egiten udal gobernu honek. Legala, gauza bada ez, esan dut hori. Esan dozu teknikarien eta abokatuen eta euren iritziaren kontra ez dozu lehitzen nire dokotitza barkatu. Hori ez dut esan. Hori esan dozu. Ontxe bertan, bestela daukozu hor zorionez bideoakta bat eta ikusi ezazu bukatzen danean. Hori bota dozu. Hori bota dozu, zehazki. Eta hemen, udaletxe honetan, ez behin eta ez birritan, teknikari batzuen iritziaren kontra erabaki batzuk hartzen dituzue. Legala da hori? Bai, izan daiteke legala. Ondo dau? Nik uste dut ez. Eta ez da gaurko gaia, Bakarrik gaurko gaia ez, beste gai batzuk, eta ez aurreko astekoa edo aspaldi zatoze horrelako gauzak iten. Orduan, ez esan, beti iten dozuela gauzak amengo teknikarien iritzia eta zuen abokatuen iritziak errespetatuz ez talako horrela. Bale? Besterik? Ez? Bueno, bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka.
11 baiezko, 8 ezezko. Onartua gelditzen da. Laugarren puntuan, behin betiko ontzat ematea antolamendu esparrua 54 etxe txikiak esparruko lehenengo xehetasun azterketa portxeen itxiturari buruzkoa. Tokiko Gobernu Batzarrak 2022ko martxoaren 17an erabaki zuen AE 54 etxe txikiak esparruko lehengo xehetasun azterketa hasiera batean onartzea. Jendaurreko izapidean ez da alegaziorik aurkeztu. Xehetasun azterlanaren helburua da portxeen itxiturari dagozkion ezaugarri estetiko eta konpositiboak arautzea. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Behin betiko onartzea etxe txikiak esparruko lehengo xehetasun azterketa. 2. Gipuzkoako aldizkari ofizialean argitaratzea dagozkion ondoriotarako. Puntu honetan, interbentzioak, bai Eba? Nik bozketa eskatu nahi dut puntu honetan. Beste interbentziorik? Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko eta 8 abstentzio. Onartua gelditzen da. 5. puntuan, proposamena alegazioak erantzun eta behin betiko ontzat emateko antolamendu esparrua 70, zigarrola esparruan hiri antolamenduko plan berezia. 2022ko urtarrilaren 27an, Tokiko Gobernu Batzarrak erabaki zuen hasiera batean onartzea, AE 70 zigarrola esparruaren hiri antolamenduko plan bereziaren agiria. Plan bereziaren xedea da, esparruan garatu daitezken erabilera xehatuak mugatzea, Gipuzkoa etorbideko mugikortasuna eta oinezkoen erabilera sustatzeko. Agiri hori, jendaurrean jarrita hartarako emandako epean 3 alegazio aurkeztu dira, horietako bat epez kanpo. Dagozkion txosten sektorialak eskatu dira eta aldekoak izan dira. Horiek horrela, hirigintza ingurumen eta mugikortasunaren batzordeak honako hau proposatzen du. 1. Erantzutea alegazioei eta alegazio horietako batzuk onartzen direnez, ondorioztatzen diren aldaketak egitea. 2. Behin betiko onartzea plan bereziaren agiria sartutako aldaketekin osatua. 3. Agiriaren alde bat bidaltzea Gipuzkoako Foru Aldundiko lurralde antolaketa eta sustapenerako departamentuari, gorde dezan dagokion erregistroan. 4. Indarrean sartu dadin behin betiko onespen erabaki argitaratzea eta gutxienez planaren hirigintza arauak Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Gainera, behin betiko onespen erabaki argitaratzea lurralde historikoan zabalpen handiena duen egunkarian edo egunkarietan. Interbentzioak, puntu honetan. Ontzat ematen dugu. Bozketa eskatzen dugu. Bozketara pasatzen gara orduan puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko eta 8 abstentzio. 6. puntuan, 2022 urteko aurrekontuaren kredituak aldatzeko espedientea ontzat emateko proposamena. 2022ko aurrekontuan, kreditu gaikuntzen bidez izapidetzen ari den kreditu aldaketaren espedientea aztertu da. Kreditu gaikuntza finantzatuko duten sarrerak, oinarrizko zerbitzu publikoak finantzatzeko dirulaguntza, bat datoz espedienteari aplikagarria zaion araudian aurreikusitakoarekin, eta oso-osorik finantzatzen dute gastu gaikuntza. Aprendizez eraikina birgaitze proiektua. Horiek horrela barnantolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Onartzea, aurrekontua aldatzeko espedientea, kreditu gaikuntza modalitateaz, 756.775,74 eurokoa. 2. Egintza hau bestelako tramiterik gabe, irmo eta exekutiboa denez gero, bidezkoa da kontu hartzailetza zerbitzuak berehala kontabilizatzea onartutako kreditu aldaketa. Interbentzioak? Ez, bai? Bozketa Bozketa? eskatzen dugu. Bozkatzera pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko, 7 ezezko eta abstentzio bat.
Onartua gelditzen da, 7. puntuan 2022 urteko ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena. 38/2003 lege orokorrak azaroaren 17koa dirulaguntzei buruzkoa 8 artikuluan ezartzen du, dirulaguntzak ezartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek 7. puntua. Ordenantza fiskalak aldatzeko proposamena. Barkatu. Ordenantza fiskalak, bai. Banoia, Udalbatzarrak 2022ko apirilaren 12an egindako bilkuran, behin-behineko izaerarekin 2022ko ordenantza fiskalak aldatzea onartu zuen. Espediente hori jendaurrean egonda 30 egun balioduneko aldi batez. Jendaurreko erakustaldi epe horren baitan, EH Bildu Uldel taldearen izenean alegazio bat aurkeztu da. 2022ko zerbitzuak eman eta jarduerak burutzeagatiko presio publikoen ordenantza fiskalaren aldaketaren inguruan. Udal talde politikoak eskatzen du honako hau. Arrasteko irabazi asmorik gabeko elkarteek antolatzen dituzten ekintzetarako amaia antzokia alokatzen denean, ehuneko hobaria aplikatuko da baldintza hauek betetzen direnean. Ekitaldia irekia izango da, herritar guztiei eskainia, herriko kultura eskaintza aberastu edota osatuko dute, ekitaldeak 1.000 eurotik gorako etekinak izanez gero, 100 euro bezbarneko presioa ordainduko da. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onartzea EH Bildu Udal taldearen izenean aurkeztutako alegazioa. Zerbitzuak eman eta jarduerak egitearen presio publikoen ordenantza fiskalaren C epigrafea amaia antzokia alokatzearen ingurukoa. Bi, behin betiko onartzea 2022ko ordenantza fiskalen aldaketa 2022ko apirilaren 12an egindako bilkuran hartutako akordioaren terminotan. Akordio honetan jasotako aldaketak sartuta gero. 3. Akordio hau argitaratzea Gipuzkoako aldizkari ofizialean. Interbentzioak? Bai, Kepa? Zalden berriro, ikusten zelan etzan berdina. Ikusten zelan etzan berdina. Ikusten zelan egiten dan herriko eragileen alde. Horregatik proposatu ginen hau. Orain luertzen doztazu, segatik esaten dutun ez dela berdina, ez da? Zoriek hori. Bai, Anuska? Ez, benetan, eskertzekoa da, oso ondo egina dago, soilik igual aurretik mozio bezala joango balitz agian, batzordean lantzan danean gaia orduan landuko bagenu, baina oso ondo zorionak Urteaga jauna, oso ondo, eta EH Bilduren mozio hau ontzat hartzen dugu udal gobernu, bentzatea jotak alde bozkatuko du. Daukagu inungo arazorik, ez daukagu gauzake onartzeko Urteaga jauna. Inungo arazorik. Hemen dakina barkatu. Segundutxo bat, ezin zan mozio moduan, Juan, hori lehenagoko gauza. Eta gauza hauek gertatzen dira, gauzak itxindu itxuzunean gurekin konsultatu gabe. Hori kultura batzordetik pasau izan balitz, agian ogasunera zuzenian pasau beharrian kulturara etorri bat zinate, eta eta kulturako batzordean aurkeztuko bazinute, kulturako batzordeko zinegotzien iritzia kontutan hartuta, bigarren bueltarik etzan egongo. Baina horrela sortatu zen. Baina, bueno, detaietxo bakarrik hori, hoxe. Besterik? Ez? Bozkatzera pasatuko gara. Alde? Emetenzi baiezko. Onartua gelditzen da, 8. puntuan 2023 epealdirako Arrasateko Udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 6. aldaketa onartzeko proposamena. 38/2003 lege orokorrak azaroaren 17koa diru laguntzei buruzkoa 8 artikuluan ezartzen du, diru laguntzak ezartzea proposatzen duten administrazio publikoetako organoek aldez aurretik zehaztu beharko dutela diru laguntzen plan estrategiko batean ura aplikatzean zer helburu eta ondorio lortu nahi dituzten. Zer epe behar den horiek lortzeko aurreikusitako kostuak eta horien finantzabideak. Aipatutako artikulua oinarrizkoa da.
diru laguntzen lerro berria ezarri nahi da. Horiek horrela, barne antolaketaren batzordeak honako hau proposatzen du. Bat, onartzea Arrasteko Udalaren diru laguntzen plan estrategikoaren 6. aldaketari dagokion dokumentua. C18 laguntza programa, aisialdia, kirol eta hezkuntza eremuko langileak prestatzea, eko egitasmoan dinamizatzaile gisa parte hartzeko. Interbentzioak? Bozketa eskatzen du. Bozkatzea pasatuko gara. Puntuaren alde, puntuaren aurka, abstentzioak. Hamaika baiezko, 7 ezezko eta abstentzio bat. Onartua gelditzen da, 9. puntuan, PSE udaltaldearen bozeramailearen izendapen aldaketaren berri ematea da. 10. puntuan, alkatearen ebazpenen berri ematea, hori ere berri ematea, eta 11. puntuan, adierazpen instituzionala. Hamarkada batean, indarrean izango den demografia estrategiari buruzko norabidea, lehentasunak eta ekimen garrantzitsuenak talde parlamentarioen artean eztabaidatu, partekatu eta zehazteari buruzko eztabaida monografikoaren inguruan. Arrasteko Udaletik eskatzen dugu ondorengoa. Gure gizartean dauden guraso bakarreko eta guraso bakarrekotasun kontzeptua zehazten duen araudi egokiaren garapena sustatzen da. Irizpide bateratuen bidez, guraso bakarreko eta guraso bakarreko familiei laguntzeko printzipio eskubide zerbitzu eta prestazio espezifikoak ezartzen ditu, ekintza positiboko neurriak eta beste batzuk ezarriz. Arrasaten progresiaren, feminizazio eta haurtze testuinguruaren arteko harremanak sortzen laguntzeko. 12. puntuan, galde eskeak. Galde eskeak badaude, bai publikoan dago bat. Mikrofonoa edo gerturatzeko eta hitz egiteko hor txan igual? Hor, igual, mikrofono hortatik. Bueno, azalde hondan hoi, danok dakitzu zena zen, osak ez dauko zertan aurkeztu biher. Eskerrik asko adierazpen instituzional honegatik, guraso bakarreko elkartetik eskerrik asko, posa benetan ikustia gai batzutan danok ados gazela, eta oin bakarrik gelditzen jate esatia elkartian aldetik, guk prest gazela lanerako, lanien gabitz instituzio ezberdinekin, eta, zuek bebai gurekin kontatzia gauzak egiterak orduan. Bai, ze hemen gaz, elkarte badau, Estatu mailan elkartia dau, Euskadi mailan delegazio badau, zorionez edo zoritxarrez gizarte honentzako neri tokau jate elkartian lantalde instituzionalian koordinazioa eramatia, eta batzukin, kargu hartu nauenetik, jarri nintzen harremanetan laguntza eskatzeko, osake, basakitzuen hemen gauzela. Orduan, ez Maider, zuek ez, ze daukete lagun oso ona Jasone eta Peio Urizar. Mariai eskatu notzan EAJ-ko kontaktuak, Victoriano ez dagoela eskatu notzan PSOE-ko kontaktua, honintzen joanakin, Ebari eskatu notzan bere alderdiko kontaktua, eta, ez dagote zebezuen kontra, barkatu, baina Peio eta Jasone betiko lagunak, oso lagunak, badakitzue, orduan Peioi eskatu notzan, ez? Gurekin kontau mesedez, gauzak egiterak orduan, ze guk bagaz, eta gu lanien gauz, gure aldarrikapenen dako. Bale? Eskerrik asko. Eskerrik asko, beste galde eskalari badau? Ez? Mila esker danoi eta bukatu zaten ematen dugu gaurko osoko bilkura, eskerrik asko.